like you're still around. But am I happy now? Am I happy now? 요거는 그치? 어머니 때 쓸 때도 어떤 거 쓰잖아요?
mamá, qué chiqui. Bai. Zalorak eta distantzia oso txikixakin. Ai, honez datoz. Txakur txikixakena. Pues sí, va a ver, no hacen nada, pero tampoco no se puede tener confianza. Vivimos en un pueblo y tenemos vacas, pero siempre me he mantenido a distancia de ellas. Ah, Hola. venga, vea. Ay, ay. Bako babisadakan horrezkina. Horrelako gauzak esan. ¿Qué fue? Eta etxera eroan da. Gero goizan etxe bizitza. Lehen bezala. Guri begira doaztua. Gastua bai. Barruan arranua eta... Oso pekuliarra. Michinos. Ay, mamá, qué chiqui. Bye. Itzun da horretxik jarraitxo eta dut, baina oso ikusi gana goi bezalako politxa da, no? Euskal Herria Bilduzan ez da, beltzantza. Mendi barrutik. Ui, gaur zabali da batia, lehenunian hori itxitxa zegoen. Eta tubuetatik jasoko da begura, ondo oso azkenean zelan pasatzen den. Rumian du ere. Me dijo José Pablo, digo, pues dile a ver si podemos hacer algo. Oh, kriston seinak edake, madrasela anantzaz da.
Y sí, ¿no? Hau izela da, Jonien. Aritze berea, ba, hori Tapoitxo bat. Tapoitxo bat! Baina honek ez da oso berdiak ama. Lat. Eukaliptoa, ez? Pinoiek jangan ginen zen olat. Nolako zen,
beruak gainean jaten eta bezarrak. Litxu garbitzen dara jonien, zuri guine emoten dutzun hori. Hola! Zela torria grabau duzu? Hola! Hola! Txikisa da, no? Bai, ondeka bai. Gaztia. Zakas, kuria oso ze? Izan dut, Oh. Ai. Pasatuko bestaldera, baina inoiz ezin ulertu.
hotza. Baina oso garbi dago. Azkarrin debe, no? Menua prestatzen. Pasau ez. Egitatzen Bera begiratzen batean. Mamales non dau? Vale. Potzua bezala ingo da, seguramente. Gura zelan oso... Pues luego a la tarde iremos a comer. Ya jorran el tema, ¿no?
Uf.